hortxe dagoz, 6 parte hartzaileek. Prest, hasiera lasterketile! Hasteko Santi Telleria da lasterketa buruen. Estaiz aldizegaz, hasieratik buruen. Hartu dago lasterketa honetan, ontxe helmugatik pasako dire, eta hiru itzuli geratuko dire. Finaleako, lau sarizak, Zumari, llegadarako. Santi Telleria, Baken Erkiaga, bigarren izkunien. Hortxe, Baken Erkiaga, Santi Telleria gana urrela zen, eta dana edoten batez be lehenengo hiru Saldizek. Hortxe, ikuskizu politxe. Orain lehenengo tokizen aurri hartu dutzie Santi Telleria barriro be. Emoten da hortzen izi lasterketile. Egoitz luza Santi Telleria eta Baken Erkiaga lehenengo hiru tokizetan. Santi Telleria horren lehenengo, bigarren egoitz, hirugarren Bakene. Hortxe, hirurien erkien emoten dau. Egongo dala txapeldune Baken Erkiaga aurrera. Egoitz Luizagan aurreratu, bihurgunien beraz hartuko da. Barrutik baina kanpotik. Egoitz Luiza momentu honetan aurretik. Bigarren Bakene, hirugarren Santi Telleria. Itzuli bakarra geratuko dira. Helmugatik paseten direnean, egoitz aurretik Bakene eta hirugarren Santi. Atento, atento llegada. Lasterketa politxe, oin bai, gana emoten 6 Saldizek eta 6 Saldude. Bakene eta egoitz Bakene aurretik momentu honetan, egoitz dana emon nahirik, atzera geratu da Santi Telleria, Estaigaz, Bakene eta egoitzen artean egongo da hemen leia gogor hori hortxe azkeneko zuzenunean sartu dira Bakene